Gasteiztarrek ez dituzte semaforoak errespetatzen eta sarri askotan gorriz pasatzen dituzte. Porque tengo mucha costumbre. Horrela ikusten dute bertakoek eta gehienetan araua hausten dutenak adinekoak direla diote. Askotan zaharrak pasatu egiten dira gorriz. Semaforoak luzaroan gorri egoten direlako izan daiteke. Eta orduan ezin duzu itxoin. Eta gainera seme-alabei ez diegu araua errespetatzen erakusten. Askotan umiai pasara itxetzela gorri danin, ez? Hori da Gasteizen pentsatzen dutena eta udalak egindako ikerketak susmoa baieztatzen du. Hilabetean, kale nagusietan egindako neurketan, 4.600 ohartarazpen egin dituzte. 3.700 oinezkoei semaforoa gorriz pasatzeagaitik eta 400 gidariei pasatzen ez usteagaitik. Hori guztia dela eta iaz hainbat oinezko harrapatu zituzten autoek, baina udaletik diotenez, hirian ez dago puntu beltzik. Decir que en Vitoria actualmente no hay ningún punto negro. Gasteiz ez da salbuespena gainontzeko hiriekin alderatuz, joera gainera beheranzkoa da eta harrapaketak 176 jaitsi dira azken 10 urtetan, horrela diote udaleko ordezkariek.